Eta gero, joan zen Labakoiara. Labakoia zen beste kanpu bat, eta hor egon zen egiten aeroportua. Hori Galizian dago. La Coruñan, bai. Eta gero uste dut berriro joan zela Miranda de Ebrora, birritan egon zen. Gero baita ere Tetuanera eraman zuen, ze nire aitak azaltzen zuen, nik genuen oso ondo ulertzen orain bai, baina Frankok ikusten zuen, Franko muro bat, baina esaten zuen eskuz, osea, zen, bai, hori, zen lan gogorra eta, total, milaka pertsona zeukaten doainik, hori egin zuen. Eta hori Tetuanera, eta gero ja uste dut etorri zela, baina gero esan zioten soldaduzka egin barik zeukala, baina berak esaten zuen, hori ez da soldaduzka, hori madrazok ere esan zion, madrazok dino, jaso zutenean, hori bete genuenean, egon zen eta tal, jaso zuen karta bat esaten urte hori izan zela soldaduzkana, berak esaten zuen, hori esen izan soldaduzka, hori egin ziguten ordaintzeko, hartu genuelako partido, beste bandoan, ez? Oso argi zeukan. Eta hor, eraman zuten, gerra egon zen lekuetan. Lleidara eraman zuten. Eta Lleidan, Guardia Zibilarekin, joaten ziren Guardia Zibilak eta soldaduak, danak errepublikanoak, eta makiak zituzten bestaldean. Eta makiek esaten zutela, cabrones, dejad a los soldados si tenéis narices, erabiltzen zituzten eskudo moduan, ez? Osea, hor zeuden ondino makiekin eta eramaten zituzten hori, ez, republikanoak. Eta hori, hor egon zen, Lleida, eta Galizian berriro egon zen, A Coruñan berriro egon zen, soldaduzka hori egiten. Eta, guztira 9 urte. Amaitu zuen 55. Egon zen. Epaiketan bat edo izan zuen edo beste barik dara izan zen zigorra? Ez. Zuen esan. Eta, bere historia, dira beste olako historia, baina hori, nik ikusten nuena, eta gaur egun ikusten duena da, guzti hori ez dela atara, hor egongo ziren enpresak, aberastu zirenak, hauek egon zirelako lanean, doainin kondizio horietan, ez? Hori, Alemanian esate baterako lako katarsis eta lako rekonozimenduak egin dira, azkenengoa izan da, Volkswagen eta olako Siemens eta olako enpresak eta onartu dute esklaboak erabili izan zituztela. Orain dela gutxi Volkswagen onartu dau, Brasilgo diktadurarekin eta harremanetan egon direla eta aprobetxatu egin dela. Hemen ez da olako hori gertatu. Ez da, onartu esklaboak erabili zituztela, euren intereserako, eta esklabo horiek zirela, republikaren aldeko.